Greba orokorreko eguna dute gaur Osakidetzan, Satze, Ela, Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Osakidetzaren aurrekontua areagotzeko eskatu dute datorren urterako besteak beste eta beste hainbat neurriren artean plantillak areagotzea eskatu dute, baita herritarrekiko arretaren kalitatea hobetzea eta 24.600 langile baino gehiagori eragiten dien behin-behinekotasuna etetea ere. Gaurko grebak ez die eragingo pandemiari lotutako zerbitzuetan ari diren langileei, horientzat 100% zerbitzu minimoak ezarri dituelako Eusko Jaurlaritzak. Baita ere, etengabeko arreta puntuetan, larrialdietan eta garbiketan ari direnei ere. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 28 ditu gaur astelena da eta esan bezala eguneko arreta punturik garrantzitsuena horixe bera da, Osakidetzako greba deialdi hori. Eguneko arreta puntua eta xehetasunen gehiago emango ditu Aiara Deurre eta lankideak. Greba eguna dute Osakidetzan, besteak beste inbertsio handiagoa eta baliabide zein langile gehiago eskatzeko. Izan ere, sindikatuen ustez, osasun sistema publikoaren etorkizuna jokoan dago. Lan baldintza duinik gabe ez baitago kalitatezko osasun arretarik. Dice alto y claro a Osakidetza que la situación que tenemos no se puede soportar más. Hau ez da arazo koiunturala, arazo estrukturala, baizik eta behin-behinekotasunean dauden milaka lanpostuak hor finkatzea. Konponbideak martxan jartzen ez baldin badia, mobilizazioekin jarraituko degula, aurrera egingo degula, ezinbestekoak diala. Neurriak jar ditzan mai gainean, guzti horiei konponbidea jartzeko. Respeto a los profesionales, respeto a la ciudadanía y respeto a la acción negociadora y a la... Hori bai, grebak ez die eragin pandemiari lotutako zerbitzuetan ari diren langilei. Hotz kasuen jarraipena, erauzketak, zein txertaketa egiteko ardura dutenei. Eusko Jaurlaritzak eguneko zerbitzu minimoak ezarri baititu pandemiari lotutako zerbitzuetan ari diren beharginei, baita etengabeko arreta puntuetan, larrialdietan eta garbiketan ari direnei ere. Larun batean gainera, osasungintza publikoaren alde martxa jendetsuak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Horrez gain ostiralean lehen mailako arretako langileek greba egin zuten. Lanuzteak egin dituzte Euskal Osasun Zerbitzura berehala baliabide gehiago bideratzea eskatzeko eta osasun sistema publikoaren prebarikazioa eta desegitea azalatzeko. Eta bai larun batean, bai gaurko protestetan Osakidetzako langileen aldarrikapenekin bat egin dute gizarte eragileek, besteak beste pentsiodunen mugimenduak. Bain zuzen Osakidetzako greba egun honetan Satze sindikatuko Amaia Maiorrek egoeraren berri eman digu, Eusko Jaurlaritzaren jarrera salatu du eta baliabide gehiagoren beharra aldarrikatu du. Dugu partekatzen Eusko Jaurlaritzak esandakoa. Gero eta murrizketa gehiago daukagu Osakidetzan, alde batetik langileen lan baldintzetan eta bestetik biztanle jasotzen dituzten zerbitzuetan. Hala nola etengabeko arretako gunearen itxiera edo osasun zentroetako ordutegien murrizketak. Beraz, gero eta beharrezkoa da mobilizatzea. Ez dugu onartzen Osakidetzak eta osasun sailak daukan jarrera. Behar dugu benetako negoziazioa langileen lan baldintzari buruz eta osasungintzan egoera larriari buruz. Ezinbestekoa da enplegua egonkortzea eta lanpostu handitzea daukagun egoera hobetzeko. Amaia Maior Satzeko ordezkariak ere gaineratu egin du mobilizaziorako beharra badagoela, horretara deia egin du eta gainera gizartaren aldetik jasotako babesa goraipatu egin du. Langileen ezaren aurrean, bakarreko irtenbidea bada enplegua egonkortzea eta horretarako ezinbestekoa da lanpostu berriak sortzea, daukagun egiturazko plantilla biztanleen beharretara egokitzeko. Beraz, behar dugu etorkizunari begira plan finko bat langileen
handituz plantilla egokia izateko. 3 lurraldetako manifestazioak 8 jendetsuak izan dira, gizartea gure aldarrikapenak duinak direla ulertzen duelako. Hemendik eskertu nahi diegu emandako babesa, bai gizarteari, bai erakunde sozialei. Denon artean, osasun publikoa guztiona babestuko dugu. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, KPIa 7,4%raino igo da otsailean 1989tik izandako tasarik altuena da horixe. Izan ere, INEren arabera, urte arteko KPIaren 1,3% igoeraren atzean, besteak beste, elikagaien, edariez alkoholdunen eta erregaien prezioen igoera orokortua dago, bai eta argindarraren prezioaren joera ere, baina 2021ko hilabete berean jaitsi zirena, baina gutxiago jaitsi baitira otsailean. Eta bestelako gaiei helduta, memoriarekin lotuta, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak omendu egin dute Mikel Zabalza, Orbaizetan egin dute omenaldi hori, eta ostiralean bertan Jaurlaritzak biktima gisa aitortu zuen Mikel Zabalza. Izan ere, Intxaurrondoko kuartelean jaztandako torturen ondorioz izela onartu dulakoak, 12/2016 legean, iaz Nafarroako parlamentuak egindako bide berdinetik eta Beatriz Artolazabal Justizia Sailburuak adierazi du Eusko Jaurlaritzak urrats garrantzitsua eman duela Zabaltzaren egiaren bidean. Egia eskubidea da. Mikelen zuen eta guztion eskubidea. Manipulatuta dagoen egia ez da egia. Arrazoinmenaren aurkako egia ez da egia. Gaur egiaren izenean hitz egingo dugu. Eta esaten dugu, azaroaren 26an eta 1985ko abenduaren 15ean gertatutakoak eta Estatu Guardia Zibila agente horien inplikazioa nahikoa frogatuta geratu dira. Idoia Zabaltzak ere hartu du hitza, Mikel Zabalza izandakoaren arrebak aurrera pausotzat jo du Eusko Jaurlaritzaren aitorpen hori, baina ez du uste biktimaren legearen aitortzak egia judiziala lortzeko ateak irekiko dituenik. Horrela mintzatu da Euskadi Irratian. Honek eman digu aitortza eta eman digu egia, egi osoa ez bada, egia ere kontsideratzen daitekena. Baina hortik aurrera, honek alde horretatik eta oraindik egiteko dugun egi judizial hori eta justiziara llegatzea eta horrekin lotutako hori ez dugu nik uste du lortuko eman diguten honekin. Are gutxiago pentsatzen baldin badugu, kontuan hartzen baldin badugu, ez dakit, audioak eta guztiak frogak izan daitezkeen horiek guztiak ez direla aintzat hartzen, olako aitorpen batek ez du horretarako. Eta aipatu dugu eguneko arreta punturik garrantzitsuena Osakidetzako greba orokor hori dela, baina ez da gaurko egunean dagoen lan gatazka bakarra edo greba bakarra, izan ere lan munduarekin jarraituta Amazonek azpikontratatutako iBox last mile patketeria banatzeko enpresa langileek greba eguna dute gaurkoan ere. Aurreko astelenean hasi zuten greba deialdiekin, gaurkoan beste deialdi bat egin dute eta datorren astelenerako beste bat. Izan ere lankide baten berkontratazioa exigitzen dute alde batetik eta bestetik ere laben afiliazioaren aurkako jazarpena salatzen dute. Aritz Tegitu langilea dugu pantailaren beste aldean, xehetasun guztiak emateko. Eguerdion, Aritz? Eguerdion, bai. Zer moduz doa gaurko greba deialdia? Gaur Amazoneko sarreran batu gara, bertan pankarta desberdinak egin ditugu aldarrikapen desberdinekin, eta azkenean, ertzaina hurbildu denean, bertatik furgonetak pasatzea imentzera, amaitutzat eman dugu gaurko mobilizazioa, furgonetak sartzea balbideratu baitu ertzainak.
aipatu behar dago jarraipena enpresan bertan oso altua izan dela, baina beste subkontratetako furgonetak sartzen bukatu dutela, eta beraz bukatutzat eman dugu gaurko mobilizazio egunari. Bigarren mobilizazio eguna, esan bezala, datorren asterako beste bat iragarrita. Enpresarekin harremanak izan dituzue aste hauetan zehar? Bai, lehen mobilizazio eguna eta gero, enpresara deitzea erabaki genuen, uste genuelako negoziazio maila ireki behar genuela, eta enpresaren gandik jaso dugun erantzuna, gure aldarrikapen guztiei ezeskoa izan da. Guk argi ikusten genuen kaleratutako langilea berron hartzea ezinbesteko baldintza zela greba bertan bera utzi ahal izateko, eta enpresak argi erakutsi digu ezetxe, hartu duen erabakia bertan mantenduko duela, eta ez duela kaleratutako langilea berron hartuko. Beraz, negoziaketak etenda daude, eta ikusten dugu ez dagoela jarrera aldeketarik Amazonen subkontrata enpresa honen partetik. Izan ere, argi du errepresioaren bidearekin jarraituko duela, eta beraz ez duela aldaketarik emango bide horretan. Beraz, guk ere, gure partetik borrokan jarraitzea erabaki dugu. Gainera, salatu duzue, enpresaren partetik jazarpenak eta nolabaiteko zigorrak ere eta mehatxuak bizitzen ari zaretela, zen nolako egoera da? Bai, pizkate ekarrita ona enpresa honetako borroka, ipatu beharra dago enpresa honetan aplikatzen duten konbenioa izan dela elementu zentral bat. Izan ere, azaroan bitarte, enpresa honetako hainbat langile hurbildu ziren gugana, izan ere enpresak hilabetero 1.000 euro, 800 euro gutxiago ordaintzen duelako konbenioak dioenaren arira. Eta horren aurrean langilek bi erabaki hartu zituzten. Lehenik eta behin eskatuko zutela via judizialaren bidez konbenio horren aplikazioa eta zor zaien soldaten ordainketa, eta bigarrenik hauteskunde sindikalak egitea. Azaroan bertan 5 kaleratze izan genituen, eta ekintza sindikalari esker lortu genuen berron hartzea, baina urtarrilean hauteskunde sindikalak egin eta gero enpresak ekin dio bide represiboari, eta aipatu beharra dago urtarrilak 8ko hauteskunde sindikaleen ostean enpresak lehen aldiz santzioa jartzeari ekin ziola, hau da urtarrilera arte enpresa honek ez zuen langile bat ere santzionatu, eta hauteskunde sindikalak burutu eta hilabeteko epean 10 santzio baino gehiago jarri dituela antolatu diren langilei, eta besteak beste langile bat kaleratu duela. Grebekin hasi garenetik gainera jarrera honek bere baitan darrai eta enpresak jarraitzen ditu santzio hauek jartzen. Esan beharra dago, langile santzionatu guztiak labeko afiliatuak direla, eta enpresak jakin badakiela izan ere labekin batera enpresari beraien zorra judizialki eskatu diotelako. Beraz, enpresak argi du hau errepresio bidez mozteko erabakia hartu duela, eta guk honen aurrean argi diogu ezin dugula onartu, eta beraz borroka sindikalarekin jarraituko dugula. Horiek beraz aldarrikapenak, eta gainera mahai gainean ere jartzekoak zenolako lan baldintzak dituzuen, azpikontrata bat da, esan bezala, baina honen guztiaren atzean Amazon enpresa handi hori, multinazional hori dago. Zenolako erantzukizunak dituzte batak eta besteak? Bai, esan beharra dago Amazonen erantzukizuna guztizkoa dela. Izan ere Amazonek argi du subkontraten bideari zergatik ekiten dion. Hau da, lehenik eta behin antolakuntza zailtzen du, horrela ez ditu langile guztiak enpresa bakarrean, baizik eta 6 enpresa desberdinetan banatuta, 6 enpresa, ETT-ak eta autonomo faltsuak, eta beraz horrek baimentzen dio antolakuntza zailtasunak eukiteari. Era berean lan baldintzetan sekulako erantzukizuna du. Izan ere, besteak beste, 800 euro aurrezten ditu langileko hilabetean mensajeriako konbenio aplikatzen dutelako subkontratek, eta Amazonek hori baimendu eta bultzatzen duelako. Besteak beste ere daukagu, estatu batuetan hain ospetua izan ziren kasuak hemen ere gertatzen direnak. Hau da, hainbat pakete banatu behar izatearen ondorioz, langileek txiz egiteko denborarik ere ez dutela, eta hemen ere
botiletan txiz egin behar izaten dutela. Hori nik uste dut sekulako adibidea dela ikusteko zelako baldintzetan dauden. Eta hori guztia antolakuntzaren lehen urratsa ematen den momentutik, errepresioaren bideari ekinez. Amazonek jakin badaki zer gertatzen den Voxen, eta Amazonek jakin eta baimentzen du egoera hau ematea, bai lan baldintzei dagokionez, bai errepresioari dagokionez. Beraz, esan beharra dago, Amazonek duen erantzukizuna guztizkoa dela. Baimentzen duelako eta gainera, esan beharra dago ere, bultzatzen duelako. Horixe, beraz, Amazonen azpikontrata enpresa horren, iVox enpresa horren egoera, langileen egoera, Aritz Tegitu, eskerrik asko egoera guztionen berri emateagatik, xehetasunak emateagatik, eta esan bezala mobilizazioekin jarraituko duzu eta adi jarraituko ditugu horiek ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur. Eta bestelako gaiei helduta, Eusko Jaurlaritzak ere omenaldia egin die, Gerra Zibilean eta frankismoan trenbideko bortxasko lanen biktima izan zirenei Bermeon egin dute omenaldia. Gerra Zibilean eta frankismoan esklabo gisa erabili zituzten bortxasko lanen biktimei larun batean izan zen. Eta 1937az geroztik eta diktaruraren zati handi batean milaka gerrako preso eta ondoren preso arruntak erabili baitzituzten herriak eta azpiegiturak berraikitzeko, edota errepideak, urtegiak edo trenbideak eraikitzeko. Iñaki Arriola, Garraio Sailburua. Esan bezala, gizon haien lanak bizirik dirau. Naiz eta bidaiari eta erabiltzaile askok ez jakin, beren etxeetara, lanera edo aisialdiaz gozatzera eramaten dituzten errailen historia, zein egoetaran eraiki ziren eta nortzuk izan ziren protagonistak. Gaur, berandu bada ere, kontakizun horren berri eman nahi izan dugu, eta haiekin eta haien familiekin zor historikoa gitatu. Eta Euskal Presoei lotutako azken berria da, Eusko Jaurlaritzak 3. gradua eman diela hoietako 8. Jaurlaritzak iazko urrian hartu zuen bere espetxe eskumena, bere gain, eta arrezkere eta 50 presori gradua aldatzea onartu bazuen ere, motivazio politikoko presorik ez zegoen horien artean, beraz lehen 8 dira, orain 3. gradura igaroko direnak. Beatriz Artolazabal, Justizia, Berdintasun eta Gizarte Politikako sailburuak El Correo egunkarian eginiko elkarrizketa batean eman du gradu progresiben berri, baina ez du xehetazun gehiagorik eman. Ikusteko dago, 3. gradura igoko diren presoak zeintzuk diren, eta gradu aldaketa hori zertan zehaztuko den ere. EITBk azaldu duenaren arabera, 8 presoek 8 zigorraren 2 herenak edo 3 laurdenak beteta dituzte, eta egindako kaltea aitortu dute. Eta nazioarteari begira ere jarri behar gara, izan ere Ukrainian duela 5 egun gerra piztu zenetik, Ukrainiako eta Errusiako ordezkariak batu dira gaurkoan eta negoziazioi ekitea espero da. Zelenskik dena den aurreratu du ez duela bileratik emaitza handirik espero. Berehalako prozedura bat eskatu dio gainera Europar Batasunari Ukrainia estatukide bilakatzeko. Ursula von der Leyenek bezperan esan du Ukrainarekin bat egitearen alde dagoela, baina oraindik ez du egutegirik zehaztu. Eta bien bitartean, Europar Batasuneko estatuek Ukrainara arma hilgarriak eta munizioa bidaltzea finantzatzeko akordioa adostu dute igande honetan. 450 milioi euro bideratuko dituzte Ukrainara. Ezarritako zigor ekonomiko ez gain, aireko eremua ixtea eta hedabide batzuk debekatzea ere proposatu du Europar Batzordeak. Eta ACNUR errefuxiatuentzako agentziako datuen arabera, dagoeneko 368.000 errefuxiatu baino gehiago eragin ditu gerrak. Eta gurera itzulita martxoaren 8 begira jarrita zapaltzen gaituen sistemari zua ematera ditu du Euskal Herriko Mugimendu
feministak. Manifestazioak antolatuko dira Gasteizen, Bilbon, Donostian, Baionan eta Iruñean. Esan bezala, zapaltzen gaituen sistemarizua antolakuntza feminista gure garra lelopean. Mugimenduaren hitzetan, erakundi publikoak ere indarkeriaren erantzule dira. Baitituzte baliabide nahikoak jartzen ez arretan, ez prebentzioan ere. Euskal Herri osoan mobilizazioak iragarri dituzte. Aurten ere, martxoaren 8an zentro eta periferia guztietan mobilizatuko gara. Baionan, elkarretaratzea arratsaldeko 6etan izango da Merkatu plazan. Bilbon, 7:30 hasiko da mobilizazioa Jesusen bihotzean. Donostian, Antiguako tunelean elkartuko gara arratsaldeko 6:30. Gasteizen, manifestaldia 7:00 abiatuko da San Anton plazatik. Eta Iruñean, 8:00 aterako gara Antoñutitik. Hiriburu ez gain, herri zein eskualdeetan 11 mobilizazio antolatuko ditugu. Lagunak, aizpak, kideak, amak, amonak, auzokideak, izebak, lehengusinak, emakumeok jar gaitezen martxan, olioztatu dezagun makineria, ez gaitezen egun solte hauetan geratu, antolatu gaitezen den aldatu eta kaleak betetzen jarraitzeko. Denak aske izan arte. Bain zuzen feminismoaren erpin desberdinak jorratu ditu Esti Linares, zientzialariak kolpez zaioan egiten ari diren elkarrizketa sortaren baitan, emakume ardatz elkarrizketa sorta horien baitan. Besteak beste, zuriketa murea salatu egin du. Hemen aurrerapen bat, baina 11 puntu eusen osorik ikusi dezakezue. Komertzializazioa eta sistema neoliberalista eta kapitalista honek, superazkarra da egin zuen, hainbat, irudi dekogun pertsonegaz eta salgai bihurtu egin dituz. Eta niri pena ematen dit asko, adibidez, Angela Davis ikusten dodanean eta salgai ikusi dodanean. Emakume arrazializatu batek egin zuen diskurtsoagaz, apropiatu egin gara, niri asko gustatzen zait ikustea adibidez, Angela Davis eskoletan eta institutuetan. Baina, eta irudia salgai bihurtu dugunean, dagoen indarra balioesten da, eta hortatik, simboloa, ez da simbolo eredu errebindikatibo, baizik eta simbolo objektu bat. Eta hortatik objektibizazio prozedura horretan asko sartu egin gara, eta hortatik kontuz egin behar dugu, eta hortatik ni beti, adibidez neske gazitzen dudenek dago da, oso modan jarri egin zen, enpresa ez aipatzerren, baina badakigu denok zein enpresari buruz hitz egiten ari nezen, feminist ipintzen zuenean, eta bagenekien kamiseta eta jertzei horiek Bangladeseko emakumeak egiten zituztela eta zeinko egoeratan. Hori da, sistema neoliberalista kapitalista da, salgai egiten dut zerbait, eta bihurtzen dut zerbait errebindikatibo eta horrela, eta da baita ere estrategia da zen, eta horrela egiten dio dana, da kentzea errebindikazioa eta indarra, eta zeukan indarra, eta zeukan posizionamendua. Hortatik garrantzitsuena da, bestelako kontsumo ereduak bihurtzea, eta bestelako, jakitea nondik datorren, nori erosten diogun, zertarako bideratuta dagoen, eta hortatik egongo litzateke. Gero bestaldetik, bete egin duzu, ematen den ziberjazarpen sexista, adibidez, zientzialaren kontra, youtuber feministen kontra, baita ere sartuko nituzke, Twitterren, oso aktiboak diren emakumeen kontra. Orduan, ezinbestekoa da, mundu digitalean ematen den indarkeria eta emakumeen kontrako ematen diren indarkeriak izen propioa izatea. Eta horrela, identifikatzen dugu, analizatzen dugu, eta iguala irrekurtsoak ipini alditzakegu. Eta izango da, adibidez, lesbiana izateagatik, transexuala izateagatik, intersexuala izateagatik, eta emakume izateagatik. Orduan, horri izena eman behar diogu. Eta da, eredu bakarra edo modu bakarra errebindikazio egiteko eta eraldatzeko prozedurak eragiteko. Baina egia da, emakume zientzialariak, youtuberrak, instagramerak, tiktokerrak, behin posizionatu eta hor dago sistema patriarkalaren jokua, dala nik behin ipintzen naizenean posizionamendu indartzu batean, horren kontra joango naiz. Zergatik zen eta zetarako erabiltzen dut indarkeria. Indarkeria erabiltzen dut kontrol bat izateko eta kontrol bat ez hartzeko. Eta kulturari ere atea ireki behar diogu gaurkoan, izan ere zinegoak jaialdia hasiko da gaurkoan, Bilboko LGTB zinema eta arte eszenikoen jaialdi hori.
ezagutuko dugu sakonean eta jarraian itzuliko gara Izaskun Dukerekin elkarrizketatu nagusi izango baitugu gaurkoan, ordu batetik aurrera EH Bilduko batzarkidea Bizkaian barkatu eguerdion, orain arte. Ni nahi dudana izango naiz. Nahi dudana izango naiz. Ni naizena naiz. Con diversidad, con libertad. Libre. Zinegoak Bilboko zine eta arte eszenikoen LGTBI jaialdia da. Aurton aldarrikatu gure duguna da, inposatutako etiketarik gabe bizi nahi dugula. Askotan bizitzan ipintzen dozku etiketak, gizarteak berak inposatzen dizkigutenak, eta guk uste dugu etiketa horiek nahi badugu gainetik kendu alditugula, guk gureak sortu alditugula, eurekin jolastu, esperimentatu, berriak asmatu, eta nahi duenak behintzat etiketarik izan, horiek hartu eta ozen aldarrikatzea. Orduan aurtengo kartela ildo horretatik egin dugu, hainbat hitz berreskuratu dugu euskeraz, Euskal Herri osoan erabili izan direnak, soropila, lumatza, kapasa, guk ere beste esanahi bat eman diegu eta 4 haizetara zabaldu dugu. Etiketa guzti horien bilaketan, gaurtengo orezko sari Albertina Karri izango da, ze Albertina Karrik filmografian edo bere zinean bilaketa hori egiten du, bere pertsonaien bidez, eta berak sexu karga handia dauzkan pelikulak egiten ditu, urteak daramazki laburmetraiak eta luzemetraiak egiten. Zorionez aurten zinegoak aurrez aurre antolatzeko aukera izango dugu, igaz lortu genuen osta-osta, baina ez genuen gonbidaturik izan nazioartetik, aurten bai, Marenek esan duen bezala Albertina Karri izango dugu, baina beste asko bai etorriko dira. Zinegoak proiekzio bat baino gehiago da, topagune bat da, jendearekin elkartzeko, saretzeko, realitate berriak ezagutzeko, begirada zabaltzeko, eta uste dugu aurton otsailaren 28tik martxoaren 7 hori egiteko aukera izango dugula, eta beraz oso pozik gaude. Nik uste aurtengo edizioan aipatzekoa dela, nobedade bezala laburmetraietan 2 atal berri sortu ditugula, maitasun poliedroak eta trantsizioak, ez? Eta, lehen urteetan bezala edukiko ditugu emakume zuzendariak osatzen duten laburmetraien atala, eta baita haurtzaroa eta nerabezaro transak jorratzen dituzten laburmetraiak ere bai. Orduan hori, Fik, Dok eta Krak, horiek guztiak egongo dira Golema Alondiga zinemetan, eta gero badira gai bi batez be gure programazioan askotan agertuko direnak. Bata da apur bat, euren sexualitatea askatasunez bizitzeagatik edo horren saiakera egiteagatik jasarpena jaso duten edo represioa jaso duten personen istorioak munduko hainbat herrialdetan, baita gurean ere, hori alde batetik, eta gero GIF birusarena, ezta? 40 urte bete dira GIF virusa agertu zenetik, eta justo gainera gu orain beste pandemia baten erdian egonda, iruditzen zitzaigun ere oso importantea gai hori lantzea, ondino ere estigma sozial handia badagoelako gai honen inguruan edo gizarteak badaukalako, ez? Eta orduan beharrezkoa ikusten dugu bebai, gure kasuan zine eta kulturaren bidez gai hau lantzea.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Izaskun Duke, EH Bilduko batzarkidea Bizkaian, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko. Greba eguna dute gaur Osakidetzan, gehiengo sindikalak deituta, alde batetik murrizketak salatu dituzte, bestetik aldarrikatu dute langile gehiagoren kontratazioa beharrezkoa dela. Azken aldian errepikatu diren aldarriak eta argazkia, ez? Nola ikusten duzue egoera? Bueno, azken aldian errepikatu direnak eta aspalditik datozen aldarrikapenak direla, ez, esan beharko dugu. Izan ere, gure sistema, osasun sistemak, orain dela 15 urtetik ona izan duen bilakaera izan da, kaos batera, ez, eraman gaituzte eredu honekin, eta langilek aldarrikatzen dutena, egokia da gaur egun, baina esan zitekeen ere, egokia orain dela 15 urte. Beraz, esan behar dugu, aldaketa estrukturalak behar ditugula osasun sisteman, ez? Eta nola ikusten duzu Eusko Jaurlaritzaren jarrera, esaten dute azken aldian ez dela murrizketarik izan, baita ere grebarako unea ez dela, nola? Ez dakit Jaurlaritzako noizbait egokia den momentua greba bat egiteko, esango nuke haiek beti esate dutela zetz, ez dela momentua, eta oraingoan ere berdina esan dute, ez? Baina gaur egun ditugun baldintza objektiboa kontutan izan da, ez badaude argudioak, argudio nahikoak greba batera joateko, ezakite zein egoeratan izango litzateke greba legitimoa. Baina badirudi Jaurlaritzak hartu duen posizioa izan da, begiak itzi eta errealitateari aurre ez egiteko posizioa, ez? Eta uste dugu ez dela batere arduratsua, kontutan izan da haien ardura politikoa dela, ez? Eta haiek kudeatzen dutela osasun sistema. Beraz egoera hau ikusita nola askatu daiteke korapilloa? Bueno, esango nuke indarra jarri beharko genituzkela, batez ere, langileek aldarrikatzen dituzen gauzetan, ez? Argi dago plantillak oso ahulduta daudela, gainera pandemia luze eta gogor batetik irten garela, eta langileek esaten digute, ezin dutela jarraitu intentsitate horrekin, ez? Orduan argi dago, lehenik eta behin, plantilla horiek indartu behar ditugula, ez? EH Bildutek egin dugun proposamena izan da, 3.000 lanpostu egonkor gehiago beharko genituzkela gutxienez egoera honi aurre egiteko edo iraultzen hasteko. Beraz, ikusiko da zertan gelditzen den proposamen hori, baina Osakidetzan osasungintza ez da greban dagoen sektore bakarra, azken aldian ere ikusi ditugu mobilizazio ugari adinekoen egoitzetako langileetan. Pandemiaren ondorioz izan ere egoeran sakondu eginda, arazoa sakondu eginda, nolabait esateko, erabiltzaileak eta langileen eskubideak bermatzeko zein da bidea? Beitu, lan eremu honetan ere ez da berria, ez? Gogoratu beharko genuke Bizkaian izan den grebarik luzeena, egoitzetako emakumeek burutu zutela, ez? Eta nik uste dut aldarrikapenak oso antzekoak zirela. Egia da momentu horretan, lan baldintzetan hobekuntza batzuk lortu zituztela, baina korapilloa esan behar dugu ratioetan dagoela, ez? Berriz ere, osasun sistemarekin gertatzen den bezala, plantillak oso ahulduta daude, eta nik uste dut lehenengo lerroan sindikatuek jartzen duten aldarrikapena hori da, ez? Izan aldira beste lan baldintza batzuk hobetzea, baina lehenik eta behin ratioak indartu behar dira, ez dira nahikoak. Langile bakoitzak 2 ordu, baino askoz ordu bat eta gutxi egiten du lan langile bakoitzak erabiltzaile batek zaintzeko, eta ez da nahikoa. Ikusten da, ez zelako lan baldintzak dituzten egoitzetako langile horiek eta zenolako ondorioak dituzten gerora ematen duten zerbitzu horretara, eta aipatzen dituzuen proposamen horien atzean ere egon daiteke privatizazioa? Bai, argi dago, zaintza publiko edo zaintza politiketan azken urte hauetan ere Mandela privatizazio prozesu bortitz bat, eta gaur egun bizi ditugun egoera batzuk horren ondorio dira. Orain dela gutxi, Barakaldoko egoitza bat itxi zuten, Aldundiak itxi du, inkunplimendu asko zituelako, ez? Ratioekin ere betetzen maila zelako betetzen, eta bai, argi dago politika publikoak eta batez ere zaintza eremuan
esku pribatuetan uzten dugunean eta negozioa edo merkantilizazioa lehenengo lerroan jartzen denean eta ezain beste erabiltzaileen eskubideak eta langileenak ere noski, galtzaileak, erabiltzaileak eta langileak dira eta publikotasun hori. Eta gainera sektore oso feminizatua, ez? Beraz, horre ere bada zera hausnartu. Bai, nik uste dut sektore feminizatuaz egiten dugunean, hitz egiten dugunean zuzenean prekarizazioaz hitz egiten dugula, ez? Eta ez da kasualidadea. Osasungintzan ere, eremu horretan nik esango nuke nahiko feminizatuta dagoela. Ez da kasualidadea ere, egoitzan eman zen greba hori luzeena izatea, ez da kasualidadea. Eta nola erantzuten dioten emakumeek egiten dituzten borroka horiei erakunde publikoetatik, zenbat denbora behar dute aldarrikapen horiei erantzuteko, ez da bat ere kasuala. Eta nik uste dut, zaintza politiketan herri erronka bat dugula, eta argi dago gaur egungo sistema erabat aldatu behar dugula, ez? Eta, bueno, mugimendu feministak ere aspalditik darama esaten, ez? Zaintza krisi batean murgilduta gaudela aspaldi, eta guk ados gaude horrekin, eta uste dugu herri honek behar duela zaintza sistema publiko bat, honi guztiari erantzuteko. Azken egunotako berrietan ere indarkeria matxista agertu da beste behin ere, ez duetenik. Azken berria da emakume batek taldean bortzatu dutela Barakaldon eta 2 lagun atxilotu dituztela. Adibide bat besterik ez da, baina urteak daramagu, ez? Egoera honekin, ez dakit nola ikusten duzun egoera? Justo nentorrenean irakurri dut Tolosan ere, asteburu honetan, beste bortzaketa bat egon dela, eta orain dela gutxi ere Bilboko metroan garbitzaile bat erasotu zuten, aipatu dezakegu ere Nafarroko emakumearen hilketaren kasua, eta egia da azken hilabete hauetan, Barakaldokoa oso kuriosoa da, ze kasuak asko igo dira, oso kezkagarria da, gertatzen ari dena ezkerraldean, bereziki Barakaldon, aztertu beharko genuke horrek zeri erantzuten dion, eta, bueno, ez dago erantzun magikorik, ez? Guk beti esaten dugu alde batetik erantzuna izan behar dela autodefentsa feminista, mugimendu feminista eta herritar antolatuak eta aldunduak, eta gero bestetik instituzioei dagokienean politika publiko feministak, ausartak eta aurrekontu potenteekin, ez dago beste biderik. Barakaldon hain zuzen ere argitan taldeak salatu du instituzioek ez dutela beraien erantzukizunak behar bezala betetzen, agian alde hau da indartu behar dena? Bai, argi dago, ez. Argitan gainera darama urte pilo bat lanean, urtero ateratzen dute txosten bat, ez, eta alarma gorria piztu dute, orduan ikuste dut, kasu honetan Barakaldoko udaletxeari, ez bakarri Barakaldoko udalari, ze horrelako egoera bati ezin diogu aurre egin bakarrik udaletxe batetik, ez, izan behar da beste erakundeetatik eta ere kaletatik. Baina nik uste dut udaletxetik entzun beharko lukete, Argitanek esaten ari duena, eta ia da udal politikatan ere igual indartu beharko diren zerbitzu batzuk, ez? Horretan hausnartu beharko genuke. Bai, izan ere gertu dagoeneko martxoaren 8 eta hitzetatik ekintzetara igarotzea da, ez, eskatzen dena behin eta berriro. Bai, ni Batzar Nagusietan nago eta beti diputatu hori izaten diogu, ez? Hitzetatik ekintzetara. Eta igual martxoan 8an ikusi alditugu pankartatzean alderdi guztiak, egongo gara hor, ez? Pankarta saiatzen eusten, inkluso. Eta guri tokatzen zaigun oso ez da protagonismo egun horretan, baizik eta urteko egun guztietan, erakundeetan dagokiguna egiten. Eta hori da politika publiko feministak defendatzea egunero. Beste gai batzuei helduta etxe bizitzaz ere aritu behar gara, izan ere estatu mailako ranking horretan, bai Bilbo eta baita ere Donostia, lehen postuetan agertzen da alokairu garestienak dituzten hirien artean, ez? Bada, zer pentsatu? Bai, eta nik uste dut gainera, hausnarketa sakonerako ematen duen gaia da, ez? Etxe bizitzaz galdetu didazu, baina ziurrenik zerikusia dauka ere hiri ereduarekin, ez? Eta
igual Donostian arazo hau atzetik dator, eta Bilbon hasi da orain, gentrifikazioa deitzen diote fenomeno horri, ez, nola auzotarrak edo herritarrak desplazatu edo botatzen dituzte zentroko herri zonaldeetatik, periferietara, oso periferikoetara, eta inmobiliariek egiten dutena da, etxe bizitzak erosi, gero turismora bideratzeko eta alokairura bideratzen badituzte, prezioak igotzen dituzte, ez, orduan, nola aurre egin horri? Nik uste dut udal mailan gauzak egin aldirela, udal ordenantzak egin aldirela, lehenik eta ben, Bilboko udalak egin du, ez, analizi bat, zenbat etxe utz dauden, propietatea, jabegoak, eta udal mailan nik uste dut neurri batzuk hartu alditugula horri aurre egiteko, ez? Igual udaltasen bitartez edo ez, baina nik uste dut ere Jaurlaritza kompetentzia duela eremu honetan, merkatuan ere interbenitu beharko du hau saihesteko, ez? Zer gertatzen ari da Madrildik ezarri duten etxe gabetzen aurkako moratoria horrekin, ze badirudi paperaren gainean, ez, ezin direla egin edo pandemian zehar, ezin zirela albidetu etxe gabetze hori, baina ikusi dugu hori ez dela horrela izan, ez dela horrela gertatu, hainbat etxe gabetze izan dira gure herrian, eta horietako batzu gainera indarkeria matxistaren biktimak tartean. Bai, hori izan zen, ez dut, Arrigorriagako kasu bat, eta Bilbon ere ikusi ditugu batzuk. Bai, esaten den bezala, ez, arderez, el papel lo aguanta todo, ez, eta igual Madrilen diseinatzen diren lege batzuk, gero, lurreratzen ditugunean gure herrietan, ez daukan ondik hartu, ez. Nik uste dut, batez ere, konpromiso politikoa behar dela, ez? Gure erakundeetan dauden arduradun politikoen konpromisoa, ez? Ze gogora dezakegu ere Mozal-legearekin zer gertatu zen, ere Jaurlaritzan egon zen, hori kuriosoa da, neko paradigmatiko akordio zabala, ez? Mozal-legeaz aplikatzeko, eta gero ikusigu, Ertzainek eta udaltzainek aplikatu egin dutela. Orduan alde batetik lege propioak, gertukoak direnak, eta gero bestetik benetako konpromiso reala horrelako egoeren aurrean kaleratzeak ez hausatzeko. Aipatu duzu, ez, Bilbon hiriburuan egin dutela txosten bat, esanez 8.000 etxe utz daudela, horri egin duten zenbaketa hori, zein izango litzateke bidea etxe utz horiekin? Bai, udal mailan ikusi dut ere horrelako gainera etxe bizitza legea parlamentuan onartu den zena, horrelako udal tresnak balioz, nik uste dut badaudela, baina berriro, ez, konpromisoa behar da, eta horretan sinistea, ez, eta bitartekaritza lan bat egin dezake udaletxe batek. Bilboko udaletxeak gainera baitu baliabide ekonomikoak esan nahi dut, hori egiteko, ez. Alokabidek egiten duen moduan, horrelako bitartekaritza lana, baina lurreratuta hirian, Bilbo mailan, ez. Eta nik uste dut horrelako politikak gainera egiten direnean, udal mailan, eskala jaisten dugunean, asko errazagoa da. Eta hori alde batetik, neurri proaktiboak, esan dezagun positiboak izan aldirenak, utzik dauden etxe bizitza horiek merkatura edo alokairuan jartzeko, baina gero bestetik ere, neurri ez dakit nola esan, punitiboak ez, baina igual udaltasen bitartez edo horrelako neurriekin, pixkat jendea animatzeko ez badu egiten lehenengo aldian horrela kontaktuan jartzen ganean jabegoekin ez badute egiten, badaude beste bide batzuk pixkat pertsonaiek presionatzeko, ez? Hori izango litzateke bigarren pausua, baina badaude. Badago etxe bizitza utzen kanona, legean jasotzen dena, eta gero udal mailan ere, tasen bidez, ezarri aldira horrelako tasak. Azken bi urteetan ikusi da, pandemiaren eraginez gizartean aurretik zeuden arrakalak handiagotu egin direla, pobreago egin direla, eta aberatzago, horrek ere noski ondorioak izan ditu etxe bizitzaren alorrean, eta etxerik gabekoen artean, zenolako bilakaera izan du beraien egoera edo profilak? Nahiko kezkagarria da. Nik uste dut COVID-ak egin duena da, beste gaiekin batera da problematika hau ikustarazi, azaleratu.
baina bazegoen aurretik, konfinatu gintuzten eta guztiok joan ginen etzera eta etzerik gabe ez zeuden pertsonek zer. Eta hor ikusi genuen zenbat pertsona daude momentu honetan kalean lo egiten edo etzerik gabe, ez? Eta arrakala hori gainera ez da txikituko. Zoritzarrez, indikadore guztiek eta ikerketa guztiek esaten digute problematika hau areagotu egingo dela, batez ere eremu urbanoetan, izan daiteke Bilbon, Donostin, Gasteizen, Ezkerraldean. Bereziki kezkagarria da Bilboko egoera, 700 pertsonatik gora daude kalean lo egiten, eta gainera azken urteetan kolektibo honen perfila aldatu egin da. Igual gure imaginarioan etzerik gabeko pertsona bat imaginatzen dugunean, burura etortzen zaigu, familiarekin arazoak, lanik gabe geratu den pertsona bat, drogo menpekotasunaren pean dagoen pertsona bat, baina azken urteetan aldatu da asko, eta etzerik gabeko pertsonaren aurpegia, nolabait esatearren, aldatu egin da, eta pertsona migratu baten aurpegia dauka geroz eta gehiago. Aipatu duzu, ezta, horietako asko migratzaileak direnak, kalean lo egiten dutenak, ez dutenik paperik, eta beraz etxe bizitzaren sarbidea izatea oztopoak dituztenak. Horietako asko gainera gertatzen da, umetan etorri diputazioaren aterkian egon, 18 urte bete arte, baina gero zer gertatzen da horiekin? Bai, eta hori kuriosoa da, adin txikikoak direnean, esan dezagun aldundiaren kompetentzia dela, eta 18 urte betetzen dituztenean, igual udaletxearen eskumenen eztabaida ez, eta nik beti esaten dut, pertsonek ez dute eskumenez ulertzen, baina bazterketaz eta pobreziaz zoritzarrez bai. Eta nik uste dut problematika honi aurre egiteko esan dugu, pertsona hauen kolektiboaren perfila aldatu egin dela azken urteetan, eta gaur egun ditugun baliabideak berez ez dute balio gaur egun daukagun problematika honi erantzuteko. Badaukagu etzerik gabeko pertsonen euskal estrategia, paperean ondo dagoena, baina aurrekonturik gabe ez. Orduan, guk uste dugu estrategia berri bat behar dugula, baina aurrekontu ez hornituta dagoena, eta vinkulantea izango dena. Hau da, erakunde publiko guztiek behartuta egon behar dira, estrategia horretan parte hartzen, eta hor erabakitzen dena betetzen. Baliabideak falta dira beraz gaur egun, aterpetxeak ezaterako edo... Baliabideak igual, bai, falta dira, hori argi dago, plazak ez dira nahikoak, eta horri erantzun bat eman behar zaio, baina ez da nahikoa, ez? Gainera da, politika asistentziala esan dezakegu, ez? Baina badago ere beste plano bat izan daitekena, ere etxe bizitza politikarekin lotura handia dauka fenomeno honek, ez? Lehen esan dugu, daude 700 pertsona kalean, baina daude 1000 eta piko etxe bizitza utz Bilbon, ez? Orduan, ez da bakarrik baliabide asistentzialak, baietz, bitartean jarri beharko ditugu, baina pertsona hauek dituzten problematikei aurre egiteko beste modu batzuk behar ditugu, ez? Etxe bizitza izan daiteke bat, baina ere pertsona hauekin lan egitea beste modu batera, ez? Inklusioa bultzatuko duen politika publiko bat behar dugu. Eta etxerik gabeko pertsonen gainean hitz egiten ari garen honetan, soka luzea ekarri du atxuriko kantxak istearen erabaki hori, ez? Bilboko udalak hartu zuena, bertan lo egiteko baliatzen zutena, orain lekurik gabe eta baliabiderik gabe gelditu direla salatzen dutena. Nola ikusten ari zara egoera, zein da irakurketa? Joan ginen, Bilboko zinegotzetan egon ginen goiz bat haiekin, Harrera Sarerako kidekin ezagutzeko egiten zuten lana. Eta oso harrituta geratu ginen egoerarekin, ere oso harrituta, baina era positiboan eman da erantzun herritar bat, herri mugimendutik, eta hori balorean jarri behar da. Baina guk ezin dugu hori onartu. Ezin dugu onartu bakarrik herri mugimenduetatik erantzuna ematea egoera honi. Eta iruditzen zaigu gainera gogoratzen naiz aste horretan bertan emakume bat kalean izela eta egun gutxira udalaren erantzuna, gai honekin lotuta izan zen atxuriko kantzen
itziera, ez? Ezi hori jarri zuten. Uste dugu bidea izan behar dela justo kontrakoa, ez? Ez dugu uste atzurin lo egin behar dutenik. Ez da pentsatu ere, guk uste dugu pertsonaiek behar dutela leku duin bat lo egiteko. Gainera pertsona hauek erantzuten diote perfil berri horri, ez? Transitoan, pertsona migratuak eta batzuk transitoan daudenak, baina beste batzuk ikasten daude, formatzen daude. Eta nahi eta desioa da Bilbon bizitzea, Bilbon lan egitea. Orduan, erantzun publiko bat eman behar diogu horri, ez? Ondo dago herritarrek ere ez elkartasunetik hori egitea, baina erakunde publikoek erantzun behar diote honi. Testu ingurua nahiko katramilatsua da, esan dugu hiriburuen edo hirien antolakuntza hori dagoela atzean, baita ere etxe bizitzaren sarbiderako dauden arazo guzti horiek, gazteen egoeraz ere hitz egin genezake, ez, ildo honetatik, langabezia data altuak, baita ere emakume aurpegia duela, ez, eta gazte eta emakume aurpegia langabeziak osasun mentalean izan duen eragina. Nola ikusten ari zara guztia, zein da irakurketa politikoa? Kezka handiz. Nik uste dut gainera bigarren belaunaldia dela krisi egoera batean jaio eta hezitu dena edo, ez? Eta pandemia honek gainera nik uste dut eragin handia izan duela gazterian, aipatu duzun horretan, ez? Haien osasun mentalari dagokionean, nik kezka handia daukat horrek izan uste dut, igual oraindik falta zaigula ikustea benetako ondorioak zeintzuk diren, ez? Baina, nik uste dut horri aurre egiteko berriro, eta igual da nire tokatzen zaidalako defendatzea, baina politika publiko potenteak behar ditugu, ez, gazteentzako, eta ez hori bakarrik. Gazteak batzuetan objektu bezala, ez, tratatzen ditugu eta subjektuak dira. Orduan ikuste dut egin beharko genukena izango zen haiekin egon, entzun, eta noski baliabide publiko gehiago jarri. Izaskunduk EH Bilduko batzarkidea Bizkaian, mila esker Amelka Telebistara gerturatzeagatik eta tarte bat egiteagatik. Zuei. Eta jarraian, bueltatuko gara, tarte baten ondoren, eguneko solasaldarekin gaurkoan izango ditugu Mikel Alvarez eta Jon Antza. Orain arte. Beraz, Dom deitzaniz, Dominik da baina laburrago, eta marrazkilarianiz, 27 urte ditut, eta LGTB familiakoa naiz. Horiek denek naute ni egiten, pentsatzen. Bekatorosak liburu ilustratu bat da, eta barnean badira 7 elkarrizketa, parte hartzaileak dira Baxe Nafarroko erritipietan haunditu diren LGTB pertsonak. Batzu erritipi hauetan bizi dira, ono, eta bertze batzu hirira joan dira bizitzera. Eta beraz, liburu hortan, aipatzen ditugu gure gura berak nola den LGTB izaitia gaur egun, nola izan den bertze garai batez. Nik emeia ukanoen liburu hau egiteko, 16 urtetan maite mindu bain nintzen neska batez, eta garaian energian baruen sentimendua bakarrik nintzela, eta etzela bertzerik eta etzela posible LGTB eta eskualduna izaitia. Eta beraz, joan nintzen gero arte eskoletara eta hola, eta berri sartu nintzelarik etxera. Pentsatu nuen behar nuela berdin zerbait eman eskual gazteriari eta erakutsiz posible zela LGTB izaitia eta uros izaitia eta bizia segitzea zure egian. Beraz, pixka bat gauz pertsonala izan da hastapenean, eta gero elkarrizketak egin eta hor ikusi nuen berdin izaiten altzela interes bat denentzat izan heterosexuala edo LGTB familiakoa. Pentsatzen dut, biziki luzaz LGTB pertsonak egon girela diskretuki izan irainak bizi baitituzu haurtzaroan, kolegioan, biziki fite bertzek ikusten dute desberdina zirela, eta beraz estrategia batzu ezartzen dituzu plantan diskretua izaiteko, integratzeko bertzeekin, eta isiltasunan ere maiten duzu zure bizia, coming-outak egin gabe, sobera erakutsi gabe, eta heteronorman sartzeko bertzeekin untsa haitzeko eta bertzeekin untsa pasatzeko.
orain iduritzen zait behar dugula gure botza hartu eta gure lekua hartu eta bertzek ere behar diegute lekua utzi. Uler dezagun gizarte bat girela eta homoseksualitatearen gaia ez dela bakarrik homoseksualen gaia, denen gaia dela eta denek behar dugula urrats bat egin denek ongi bizitzeko elgarrekin. Bekatolosak izena dientzen txiste bat bezala, enen eskalagunarekin joeten ginen famili bazkari batera eta berantean ginen. Eta ene lagunaren aitak txiste gisa ejan zaukun, hoja bi bekatolosak. Eta biziki politatxe banuen, gure egietan biziki manera giristino batez hasi bai gira. Ni joaiten nintzen Lilizara igande guziz eta erlijioa nahi ala ez ene kulturaren parte bat da. Eta bortxaz Elizan mezu sexistak eta homofobak entzun ditut beraz ene hauzaro osoan. Eta bekatolosak, txiste bat da bai bekatolosak gira, eta berdin nahiago dugu bekatolosa izan, eta autu bat da bekatolosi zaitea. Da pixka bat irain bat hartzen duzun bezala, marikoi hartzen duzun bezala, eta hori bilakatzen dela zure nortasuna, enea bilakatu da bekatolosi zaitea eta ahoi zaitea, hortaz. Enetako liburu hori ariketa biziki behia izan da, behar dutean ere berri sartu nintzela eskoalegira eta eskora berriz ikasi dutala lagunekin eta galdu bainuen anitz. Eta beraz, liburu baten idaztea izan da challenge handi batenetako. Elkarrizketak ziren, beraz, nik ez dut sobera senitu idazten ari nintzela eta berriz idazten nintzen jenden hitzak. Baina enetako izan da esperientzia biziki eder bat berriz konektatzeko ene hizkuntzarekin eta konfiantza hartzeko ene baitan eta hori dena. Eta gainera interesgarria izan da gero elkarrek argitaratu baitu Donostin. Eta beraz izan da lan bat ere iparraldeko hitzak usteko, baina gramatikan alere batuaz pasatzeko eta izan da olako mugimendu interesgarri bat mugaren gaindi. Bizentzutan pentsatzen dut interesgarria dela. Ajera biziki ona ukandu, mementoan, bakarrik gauz positiboak aitzan ditut eta bai prentsari esker eta jendek ere anitzek ejan didate gauzak ikasi dituztela. Gero baitut ere anitz gazte, mezuak bidali dituzten nola Instagramen eta erraiteko ni egi hortakoa naiz eta gehi naiz eta bakarrik senitzen naiz edo badira gazte batzu ere pixka bat ikertzen ari direnak haien seksualitatea eta pentsatzen dut eskertu dutela liburua. Pixka bat ikusteko ez zirela bakarrik eta posible ez dela LGTB izaitea. Beraz bai, oroak denek egin date aski interesgarria zela eta ukaltut kritikak ilustrazioan gainik eta hori normal da. Da artean ez duzu denei preziarazten zer egiten duzun eta hor olako kritikak biltzen dituztelarik da gehiago irria eskabatzen zaitz eta normal da. Aldeko aldizkaria, gazteleaz entre todos, euskeraz auzolan. Bi izen ditu? Bai, delako bi hizkuntzako aldizkari bat delako. Gazteleazko zatia entre todos eitzen da eta auzolan euskerazko zatia. Bi edizio, ez? Bai. Bat hemen, Izarbegi bat, hemen Garesen, eta bertzea Lizarraldean. Hori da, bai. Ni betidanik musikeria izan naiz, 6 urtetatik hasi nintzen saxoa jotzen, saxo jolea naiz. Eta hasi ginen egiten kontzertuak hemen justu zonalde honetan, duela 8-10 urte edo urtean behin egiten genuen kontzertu bat. Eta diska ateratzen nuen eta diskaren aurkezpena egiten genuen hemen. Balean hori egiten dut muralak, enkarguak, baitere egiten dut diseño grafiko, banago pixka arte munduan.
hortxe, eta oraingo zen. Zer da hori? Laiak dira. Laiak? Badira aspaldiko tresna. Hemen Garesen, erabiltzen dira tresna hauek beste gauza bat egiteko. Ez lasterketa. Lasterketa hori? Bai, egiten dugu. Eta gunero lege, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Jon Antza, eguerdion, lehen aldiz magazinean, ongetorri, eta bestetik Mikel Alvarez, ongetorri, eguerdion. Eguerdion. Balenik eta behin eguneko arreta puntu batera helduko diogu, Osakidetzako greba da, hori hain zuzen ere, badakizue, mobilizazioak egiten ari direla azken hilabeteotan, aspalditik datorren aldarrikapen bati heltzeko, Osakidetzako langile gehiago kontratatzera beharrezkoa dela uste dute, horixe da beraien aldarrikapen nagusia, baita ere murrizketak izan direla eta horrexegatik gaurko greba eguna deitu dute. Gogoratu dena dene aurreko astean, ez denolako jarrera izan zuen Eusko Jaurlaritzak, Otxandion Sagardui Jaurlaritzako osasun sailburuak ukatu egin zuen, murrizketarik izan denik Osakidetzan, eta beraz grebak egiteko unea ez dela ere adierazi zuen. Gaurkoan hitz egin dugu Amaia Maiorrekin, Zatzeko ordezkariarekin, eta hauxe da esan diguna. Dugu partekatzen Eusko Jaurlaritzak esandakoa. Gero eta murrizketa gehiago daukagu Osakidetzan, alde batetik langileen lan baldintzetan, eta bestetik biztanle jasotzen dituzten zerbitzuetan. Hala nola etengabeko arretako gunearen itxiera, edo osasun zentroetako ordutegien murrizketak. Beraz, gero eta beharrezkoa da mobilizatzea. Ez dugu onartzen Osakidetzak eta osasun sailak daukan jarrera. Behar dugu benetako negoziazioa langileen lan baldintzari buruz eta osasungintzan egoera larriari buruz. Ezinbestekoa da enplegua egonkortzea eta lanpostu handitzea daukagun egoera hobetzeko. Esan dugu beraz gaur greba eguna Osakidetzan, hortze Amaia Maiorren hitzak, baina nola ikusten duzu zuek egoera, alde batetik sindikatuek, baita ere gizarte eragile desberdinek bat egiten dute aldarrikapen horiekin, eta bestetik Eusko Jaurlaritza tematuta, esan ez murrizketarik ez dagoela, eta ez dela behar nolabaiteko bestelako baliabiderik jartzea. Nola ikusten duzu, nola eskatuko da korapiloa? Bai, bigarren greba eguna daukagu gaur, bigarren greba egun azkeneko ziklo honetan, zegia da greba egun desente egin direla pandemia hasi zenetik, eta gainera herritarrak ere mobilizazioetara batu direla. Egia esan, orain arte esan dugun bezala, pandemiak egia da areagotu egin dituela osasun publikoak bizi dituen arazoak, baina hauek ez dira pandemiak sortutakoa, baizik eta lehendik zetozen. Hor, elak uste dut esan zuela, Osakidetza badela Euskal Herriko eteterik handiena, eventualitate tasarik altuena duen administrazio publiko eta langile eventual gehien dituen entitatea horrela esatearren orduan. Uste dut arazo struktural horiei aterabide taktikoekin o aterabide koiunturalekin ezin zaiela erantzun eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera orain arte hori izan dela, ez? Hori ikusi genuen rastreatzaileen edo ikuskatzaileen, arkatzaileen politikarekin edo kontratazioarekin eta gero kaleratzearekin. Eta ikusi dugu ere, nola, unean indartzen ziren zerbitzu batzuk, baino etzen bere horretan estrukturalki Osakidetzaren papera zentroan jartzen eta indartzen. Eta hor azkeneko erabakiak ikusi ditugu zeintzuk izan diren. Bai atentzio jarraituko zentroak iztea, hori deustun gertatu zena, baita ere ambulategiak iztea arratsaldeko 5etan, bai gabonetan eta baita ere udan zehar, ez dagoelako langilerik horiek zerbitzu horiek bermatzeko, eta azkeneko berria izan duguna izan da kardiologia zerbitzua basurtotik ere kanporatuko dutela edo eramango dutela. Orduan, zentzu horretan uste dut neurri estrukturalak beharrezkoak dira eta ez hainbeste partxeak edo unean uneko erabakiak. Baina horretarako borondaterik ez dago momentuz. Bai, bueno,
badirudi ez. Claro, osasunaz hitz egiten dugunean, osasun publikoa horrela osaten dugu, ez da zerbitzu bat bakarrik, ez da herritarrei eskaintzen zaien zerbitzu bat, osasuna da herrialde bati, gizarte bati, edo gizarte batentzat ondare oinarrizko bat, eta nera osasunean egiten den inbertsio guztiak etekinak ematen ditu, inbertsioak ez dira bakarrik dirua. Asko hitz egiten da, dirua, barne produktu gordinaren ehuneko zenbat gastatzen da horretan. Bueno, estatu batuen eredua hor daukagu. Estatu batuetan, zehor arazoa da privatizazioa, eta osasungintza privatizatzen denean, garestiago izateaz gain, gizarte arrakala handitzen du, eta azkenean gizartearen osasun egoera ez du hobetzen. Inefikazagoa da, garestiagoa da, pribatua delako. Beraz, osasungintza kakotxartean merkeagoa izatea, berez ez da zertan txarra izan, arazoa da, privatizazioa bultzatzen dugunean osasun publiko. Horan hor behar dugu estrategia bat, osasungintza estrategia bat, ez dena bakarrik arduratuko hori gaur egun daukagun eskema huts horretan, zaintzen inguruko eraldaketa oso bat behar dugu, hori ere osasungintza delako. Osasungintzak gizartearen adibidez arrisku laboralak hori ere osasungintzaren barruan sartzen da, lanaren banaketa, hemen guztia ezin dugu konpondu psikologoekin eta medikuekin, oso importanteak dira, gehiago behar ditugu, baina horrezaz gain ere eskatzen dugunean aldaketa estrukturalak, Mikelek aipatu duen bezala eta sindikatuak aipatzen duten bezala, hitz egiten ari gara gauza askotaz, alegia hezkuntza ez denean mugatu behar auletara bakarrik esaten dugunean, osasuna ere ez dugu mugatu behar ospitaletara eta kliniketara bakarrik. Askoz gauza zabalagoa da, eta estrategia publiko askoz ambizioso batzuk eskatzen ditu, eta noski borondatea. Aipatu duzu ez, gizarte arrakalak nola nabariak diren osasun sistema privatizatzen denean, horretara bideratzen ari garela uste duzu, Mikel, ikusten ari da dagoeneko ez, zerbitzu batzuk zerrenda luzeak direla eta edo dena delakoa pertsona batzuek jotzen ari direla osasungintza pribatura ez, eta beraz nolabaiteko arrakala horiek ere badirela ez. Bai, osasun publikoa ez existitzeak gizartean dauden arrankalak are handiago egiten dituz, azkenean ez, dirua daukatenak edo kapital bat daukatenak, bere burua zendu dezakete osasungintza pribatuan, baina beste guztiok osasungintza publikora jo behar dugu. Sindikatuek egindako ari dezpenetan, Jonek esaten zuena uste dut barne biltzen dela, egondako manifestazioetan, behin eta berriro aipatzen zen osasungintza publikoa behar dela, baina baita ere zaintza sistema publiko bat, hezkuntza publikoak eta orduan, auzitan dagoena ez da inbeste bakarrik osasungintza publikoa, baizik eta zerbitzu publikoak eta sektore publikoa bere horretan, eta hor jarri behar da enfasia. Eta, klaro, momentu honetan daukagun arazoa, ditugun arazoak bi dira, alde batetik epertaineko arazoa, orain arte egin ez diren operazio edo bestelako neurri horiek egin beharra, eta hor zerrenda luzeak osatu dira, baina gero kontuan izan behar dugu, eta askotan hitz egin dugu mahai honetan ere bai, ze piramide demografiko daukagun, eta hori da peluzera begirako arazo bat, eta horrez badugu osasungintza bere horretan indartzen, eta nolabaiteko aurretiazko neurriak hartzen, aurkituko gara hemendik eta urte batzuetara itxaron zerrenda luzekin ez urrengoa, arazo oso larriekin, eta hori soluzionatzeko ez da bakarrik osasungintza publiko indartu behar, baizik eta Jonek esan duen bezala, haratago joan behar diren politikak ere estrukturatu eta egituratu behar dira. Eta horren atzean ere beste erpina, langileen lan baldintzak eta azten nolako ondoriak dituen gero horixe ere emandako zerbitzuan. Hori da, horre gizarte arrakala dagoelako, adibidez, zaintzen sektorea edo ben askotan aipatu dugu zela, nolabait bizitza sostengatzen duen lan hori guztia ez dago prestigiatuta, prekarioa da, ez da inongo baliorik ematen, eta ondorioz feminizatu egiten da, edo kolektibo jakin batzuek asumitzen dituzten lanak izaten dira. Horren atzean ere badago eventualitate ikaragarria, lege edo legislazio laboraletik kanpora egiten den lan pila bat, oso baldintza txarretan eta bar, eta horrek kalitatean noski ondorioa dauka, baina aldi berean beste gizarte arrakala bat ere sortzen da, eta da gizartean dauden lanen banaketa horretan balio gutxiko zerbait dena, eta gertatu beharko litzakena da, hain justu ere kontrakoa, ezta? Etorkizuneko gizarte hobe batean bizitzeko lan hau izan beharko litzakeen zuzen ere prestigio handienetako esango nukena, baina ez hori bakarrik, esan dugu bezala osasunean gauza asko sartzen dira. Elikadura sartzen da, mugikortasuna,
bizimodu osasuntxua edo ez, fabrikak eta etxeak non dauden, garraio publikoak, ematen du ez, baina ikuspegi integral batetik, badaude herrialdeak askoz pobreagoak izanagatik, baten bat denok buruan izango dugu, osasun emaitzak eta bizi esperantzak eta bestelako indikadore askoz hobeak dituztenak industrializatutako eta horretako herrialdeek baino, ezta? Eta hor ikusten da nola osasungintza bat aplikatu daitekeen integralagoa dena eta emaitza honak ematen dituena, ez duena zertan sekulako aparatoetan eta ikararazko inbertsioak egin. Ez esaten txarra direnik, inbertsio horiek, baina askoz gehiago da osasungintza, ez? Bai, eta horra puntu bat jartzearen ere, sindikatok esan dute, 25% eskatzen dute, osasungintzako, ez, gastuaren 25% eskatzen dute lehen arretara joate, eta hain zuzen ere hor dago erronka, hain zuzen ere, ez hainbeste espezializatzeko oso gaixotasun arraroetan edo tratamendu oso berezitan, baizik eta gizarte guztiari edatzeko osasungintza publikoaren politika guztia. Eta gero, badago beste elementu bat agian, galdu egin dena gure gizartetan eta da medikuak ere integratzea nolabait auzoko bizitza sozialean eta komunitarioan. Eta orain dela gutxi ateratzen zen notizia bat esaten zuena eskoletan adibidez erizainen edo medikuen presentzia oso txikia dela. Eta hori oso garrantzitsua dela adibidez umeen osasuna bermatzeko orduan. Medikua ere integratzea eta osasungintzaren politika guztia integratzea auzoko bizitzan edo herriko bizitzan bere horretan, uste dut horrek aurrerapauso handia suposatuko lukela eta lan egiten zen, orain dela 40-50 urte paradigma hori existitzen zen, uste dut atzerapauso bat eman dugula bide horretan. Hori beraz, osasungintzaren gaineko hausnarketak gaizaldatu behar dugu jarraian eta memoriari helduko diogu, izan ere asteburuan Mikel Zabalza torturatua izela aitortu egin du Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak egin zuen bide berdinetik, balorazio batzordeak aho batez ebatzi du ez Zabalza torturatua hil zutela, bertsio ofiziala ere zinez eztezina dela guztiz, eta familiarentzat aurrera pauso bat izan dela guzti hau adierazti dute. Entzuna ezagun dena den lehenik eta behin Beatriz Artolazabal Justizia Sailburua. Egia eskubidea da. Mikelen zuen eta guztion eskubidea. Manipulatuta dagoen egia ez da egia. Arrazoinmenaren aurkako egia ez da egia. Gaur, egiaren izenean hitz egingo dugu, eta esaten dugu, azaroaren 26an eta 1985 abenduaren 15ean gertatutakoak eta Estatu Guardia Zibila agente horien implikazioa nahikoa frogatuta geratu dira. Eusko Jaurlaritzak ebatzi du, beraz, balorazio batzordeak ebatzi du torturatuta hil zela. Euskal Herrian gizarte mailan dagoeneko bertsio ofizial horren zinezgarritasunez bazegoen. 36 urte igaro dira Mikel Zabaltzaren heriotz horretatik. Nola hartu duzue dena den Eusko Jaurlaritzaren ekimena? Guztiz beharrezkotzat, geratzen dena da, beti esaten dugula zerratik orain eta ez behartzen garaian, ez da, ematen du hor zera galtzen dugu. Azkenean, memoria hitz egiten ari gera, eta memoria lotuta dago bi elementurekin, ez da. Bata da, ahanzturarekin, azkenean memoria da, azkenean erabakitzea zer ahaztu nahi dugun, eta zer ez dugun ahaztu nahi, eta hori oso importantea da, eta lotuta dago kontakizunarekin. Zer dan importantea guretzat, hori da kontakizun bat, zer kontatu nahi dugun, eta zerbait kontatu ahal izateko aitortu eta onartu egin behar da, ez. Orduan, hemen nolait garaituen eta garaitzaileen memoria eraikina izan da, Gasteizen dagoen zentro terrible hori nola izena du, memoriaren zentroa edo. Hori da azpiegitura bat horretara dedikatu, garaitzaileen eta garaituen logikan sartzen den memoriaren eraikuntza bat. Hori oso injustua izateaz gain, ze injustua da, eta ez da ona, oso kontraproduzenteak gizarte batentza, batez ere etorkizunari begira. Zeren ondo kontatzen ez ditugun gauzak, ondo aitortzen ez ditugun gauzak, horiek kronifikatu egiten dira, okertu egiten dira, eta nolabait etorkizun okerrago bat ekartzen digute gero, ez beraz, justizia eta elementu sentitu dugunan gainetik ere, horrekin batera, dago justizia edo etorkizun hobe bat eraiki ahal izateko modua da memoria egoki bat eraikitzea.
Bai, uste dut hori Eusko Jaurlaritzaren onarpena eta nolabaiteko erreparazioa ondo etorria dela, baina egia da ere berandu datorrela eta kontuan izan behar dugu justizia ez dela egin bide judizialetik, eta hori mahai gainean jarri behar da, ez dagoen epaiketarik kasu honetan, eta gero estatuak, Eusko Jaurlaritzaz gain, Espainian estatuak ere ez duela hartu bere gain krimen hau, eta hori nahiko larria da, ze kontakizun hori, Jonek apatzen zuen kontakizun hori partzialki eraikitzen ari gara, ez gara eraikitzen ari osotasunean. Eta egia da, horrako kasuetan beti hitz egiten dugula lau elementuetaz, egiaz, justiziaz, erreparazioaz eta ez errepikatzeko bermeaz. Erreparazioa, zentzu batean ikusten ari gara nola egiten ari den. Egia, nik uste dut Euskal Gizarteak nahiko argi zeukala ze gertatu zen, baina justizian ez dugu aurrera pausurik eman, esan bezala bide judizialetik ez delako justizia egin. Eta gero, ez errepikatzeko bermean ere, ikusi beharko genuke ere, ze neurri polizial hartzen ari diren eta ze neurri politiko hartzen ari diren, hain zuzen ere, tortura alde batera guzteko eta bestelako eszenatoki bat eraikitzeko. Eta orain arte hitz egin dugun bezala hemen torturaren kasuak eta Zabaltzaren familiak ere esan zuen atzeko ekitaldian, tortura kasuak milaka izan dira herri honetan, eta horiek guztiei onarpen bat ematea, erreparazio bat ematea eta justizia bideak irekitzea ere pendiente daukagu oraindik, orduan bide asko dago egiteko. Bai, hain zuzen Idoia Zabaltzak ere justizian jarri du begirunea, hain zuzen ere jakinda ez, non dago Mikel dokumentalaren arira azken audio horiek frogatzat aurkeztu zirela eta zirela kontuan izan ez, zirela kontuan hartu eta beraz judizialki oraindik ere nolabaiteko horma baten aurka jotzen ari dutela, entzun dezagun Euskadi Irratian esandakoak. Honek eman digu aitortza eta eman digu egia, egi osoa ez bada, egia ere kontsideratzen daitekena. Baina hortik aurrera, honek alde horretatik eta oraindik egiteko dugun egi judizial hori eta justiziara llegatzea eta horrekin lotutako hori ez dugu nik uste du lortuko eman diguten honekin. Are gutxiago pentsatzen baldin badugu, kontuan hartzen baldin badugu, ez dakit, audioak eta guztiak frogak izan daitezkeen horiek guztiak ez direla aintzat hartzen, olako aitorpen batek ez du horretarako. Jon, zerbait duzu gehitzerik esandakoarekin, ala? Bai, honi egia esan bat egiten dut guztiz ez, bere hitzekin ez, eta kontakizuna zaritu gara eta justizia ez dela egiten epaitegietan ez dela egin, baina badauka bere zentzua eta bere logika. Zeren zure estrategia balin bada, milaka persona torturatzea, eta hori erabaki politikoa da, noski, aldi berean eta paraleloki epaitegietan ari balin bazara, edo kontakizun bat eraikitzen ari bazara, hori agenda publikoan jartzen duena, ez datorren jondik ere bat gero egin dezakezunarekin, beraz, estrategiaren parte bada hori ezkutatzea. Ez badezu ezkutatzen, ezin dezulako egiten jarraitu. Hori azkenean dagoen benetako programa, beraz. Tamalez, logika osoa doka, epaitegietatik ez pasa izanaz, azkenean estatuak bera kontrolatzen ditu bai epaileak eta bai torturatzaileak. Ikusiko da, hemendik aurrera pauso gehiago ematen diren hildo horretatik eta azkenik ere nazioartera begira jarri behar gara, noski izan ere duela 5 egunetik onera egoera guztiz aldatu da, Ukrainian gerrak eztanda egin du. Negoziazioei ekitea espero da gaurkoan, ez dakit nola ikusten ari zareten dena, nolako bilakara izan duen denak egun gutxitan, baita ere hortzi mugan daude ez, gaur hasiko diren negoziazio horiek ezan dute dagoeneko Zelenskik adierazi du, ez duela itxaropenik horretan, ez dakit zuek nola ikusten ari zareten guzti hau. Ni gogoratzen naiz, orain dela aste bat hemen geundela, gerraren inguruan hitz egiten eta nik esan nuela, eta hori autokritika bada, nik esan nuela Errusiak Donetsk eta Luganskeko herri errepublikak aitortzea karta oso handi bat jokatzea zela, hau da, ez? Aurrera pausua oso handi bat zela Errusiaren estrategian. Eta osteguna esnatu ginen, gerraren pizkunarekin ez, gerra orain dela 8 urtetatik ona egon badago. Baina arrazo ezen, no, Mikel, ez dakit, hori ikusiko dugu. Oraindik ez dakit ikusiko dugu, baina hori, eta osteguna esnatzen gara gerraren, ez, birplanteazio batekin eta inbasio batekin, orduan uste dut eszenatokia guztiz aldatu dela.
Egia da elkarrizketak hasi direla, eta uste dut hori berri pozgarri bat dela guztiontzat, ze gerra izan dena hasieratik 2014tik uste dut bide diplomatikotik konpontzea posible izan zela, bai Minskeko akordioetan, lehenengo botean eta baita bigarren botean ere, baina uste dut orain eszenatoki hori ere apurtuta dagoela, eta apurtuta dagoela bi zentzutan alde batetik Ukrainiaren bideragarritasunean estatu bezala. Minskeko akordioetan bideragarri izan zitekeen horrelako estatu bat, hor aitortzen ziren ez, Lugansk eta Donetskeko herri errepublikai nolabaiteko estatus berezi bat, momentu honetan eszenatoki hori nik uste dut alde batera utzita dagoela, Ukraina estatu bezala hilda dagoela. Eta gero bigarren alde batetik edo bigarren esfera batean daukagu arlo geopolitikoa, eta ikusi beharko dugu ere akordio elkarrizketa hauetatik zer ateratzen den. Baina momentu honetan argi dagoena da mundua bitan zatituko dela are gehiago, eta Errusiaren eta Europaren eta NATOren kontrakotasuna asko handitu dela, eta akordiorako zirrikituak nahiko murritzak direla, behintzat minutu resultado esaten den, egun honetan. Bai, egia da mundua gaur eta mundua duela 5 egun ez direla mundu bera, eta uste konstiente izan barri dela gauzak aldatu direla. Guztientzat. Eta joko arauak ez direla duela 15 urtekoak, duela 40 urtekoak, eta hor bai autokritika ezkarrak egin behar duela, ze batzuetan oso 20. mendeko tresnekin irakurtzen dugu errealitate berria, ez? Hor operatiboki, Errusiaren ikuspuntutik, Errusiarentzat hau da paketze gerra bat edo, ez da inondik ere inbasio bat, gerra duela 8 urte hasi izan, beraientzat, eta beraz egiten dute operazio bat, beste aldeak ez dituelako errespetatu egindako akordioa beraien kontakizuna eta beraien logika. Eta ukrainiarrak aldiz ari dira beraien kontakizun nazionala eraikitzen. Garbi dago, estatua bere territorio osoan guztiz bidera ezina dela, hori iaia hasieratik horrela zen, baina egia da ukrainiarrak inbasio honen ondorioz ari dela kontakizun nazional bat eraikitzen, erresistentzian oinarritua, imperialismoaren aurka, Putinen erasoaren aurka, eta nolabait mendebaldera gehiago begiratu edo. Hori da, hor gertatzen ari dena. Badirudi, oso zaila interpretatzea benetan Errusiaren plan militarrak, nik uste denbora bat pasa beharko dela benetan ulertzeko, ze analista batzuk oso galuta daude, benetan zer egiten ari diren lurraldearen gainean, baina orain dakiguna da hegoaldean aurrera pauso oso handiak egin dituztela eta territorioak konektatuko dutela Krimeatik Donetskera, hori bai egingo dutela, Kharkov inguratua dagoela eta Kiev ere Laister inguratuta egongo dela, eta gero hortik aurrera ikusiko dugu. Egia da gerra luzatzen den neurrian, Errusiaren kalterako dela erabat, beraz hor presa handiarekin jokatzen ari dira, eta gero sakonekoa da gerra geopolitiko, geoestrategiko mundial hori, horratzean dagoena, eta gako horietan ulertu behar dugu. Eta hor ikusi behar duguna da, Europaren papera zein izango dan, Europa ze erabaki hartzen ari den eguna hobetan, ze oso erabaki sakonak dira, ez da Eurovisionera debekatzea edo zuit sistematik ateratzea hori, baina asko sakonagoa da posizionamendu politikoa, eta mundu multipolar hori, hemendik aurrera ezagutuko dugunan, arau berri batzuekin ibiliko da, seguraski ez da. Mikel, zuk ere komentatzen zenuen lehen, ez? Hilo horretatik aldatzen ari dela botere egiturak edo nola baita esateko, ez? Mundu mailan. Dela munduaren konfigurazio bat bere horretan. Dagoeneko bazegoena martxan, baina are nabariagoa egiten dena, eta teoria politikoan eta teoria militarrean Tuzidizen trampa bezala ez, egituratu dena, eta da potentzia bat gora doanen eta beste bat beraka doanean hor tentsioak sortzen direla eta Ukrainiako gerra uste dut tentsio horien parte dela. Uste dut nahiko ere larria dela Errusiaren papera zentzu batean. Orain arte ere, Errusiaren nolabaiteko rola nazioartean izan da gehiago, ez dut esango pasiboa, baina bai erreaktiboa, ez da izan hain beste NATO bezain aktiboa, eta beti atzetik joan da, edo behintzat bide diplomatikoak gehiago harakatu ditu, eta honek erakusten du nazioarteko legedia guztia urratuta zegoela, baina orain bai bertan bera uzten dela, eta mundu multipolar honetan fase berri batean sartzen garela, eta tentsioak are nabariagoak izango direla, baina are palpableagoak ere bilakatuko direla, ez direla izango hain ezkutuak. Eta gero, Jonek esaten zuenaren arira ere,
Egia da, gerra luzatzen den heinean hori Errusiaren kalterako dela, ze Errusiaren planetan uste dut bazegoela gerra oso azkar bat, negoziaketa oso azkarrak ere forzatzeko eta aliketa azkarren eszenatokia baretzeko. Baina egia da ere, Europak egin duen jokaldi batek Errusiari presa sartuko diola, eta da bidali dituen armamentu guztiak eta baita ere aplikatuko dituen santzio ekonomikoak. Errusiari are premiazkoagoa egiten zaio gerrarekin bukatzea eta negoziaketa batzuk ere bideratzea. Ze gaur entzun dugu, Errusiako boltsak ez du gaur irekiko, eta izan ditzakeen neurri eta ondorio ekonomikoak ere nahiko nabariak izan daitezke, akordiorik ez baldin badago, eta akordioa egonda ere ikusiko dugu nola berregituratzen den Europaren papera balizko eszenatoki horretan. Berez, Europar Batzordeak emandako proposamenak edo jarritako neurriak eraginkorrak izan daitezke epe laburrean honi nolabaiteko amaiera bat emateko, ikusten duzue gerra amaitu daitekeela datozen ez dakit asteotan, agian? Amaitu beharko duela, ze bestela egia gerra luzatze batek hor gauza asko negatik. Nik egia da santzio ekonomikoen gaia eta ni pixkat eszeptikoa naiz, ez dutelako emaitza politikorik eman orain arte, eman dituzte eta ematen dituzte, baina ez definitiboak eta ez determinanteak, eta gero ere, askotan daukagu oso mendebaldeko ikuspegia, ez? Ez dira konturatzen, nik uste Errusiak berak ere, beste toki batzuetara askoz gehiago begiratzen duela, momentu honetan Asia dela munduaren zentroa, batez ere Asia Pazifikoako erregio hori guztia, Rusia hor dagoela sartuta, Europar Batasunan Frantzia bakarri dago hor, eta gero dago mundu anglosajoia, eta orduan mundu bipolarra baino multipolarra esaten dugu horregatik, erregionalizazioa dagoelako, gatazken erregionalizazioa dagoelako, eta beraz ikusiko dugu hor nola, joan ikusten Rusiak aurreikusten zituen, aurreikusi beharreko bestela oso eskasari dira planifikatzen gerra, aurreikusiak izango dituztela zera, gero ikusi behar dugu Errusiar kultura politikoan ere erresilientzia handia daukan herri bat eta hitz egiten ari garela, gerrarako oso presatuta dagoen mentalidade bat, oso gorriak ikusteko prest daude, eta gu ez, nik ez dut ikusten Alemaniar gizarte o Frantziar gizartea santzio luzeko egoera bat jasaten gizarte bezala. Ni personalki ere segurazki nintzak egongo, eta ikusten dut beraiek hor indar gehiago eduki zezaketela. Baina gerra luzatzen baldin bada, luzatuko da kale borroka ematen delako. Eta hori bai, izango da oso gogorra, ze jende asko hilko da. Ba, ikusiko da, zenolako bilakara duen guzti honek, izan ere dagoeneko 400.000 refuxiatu ere sortu du gerrak, beraz ikusiko dugu zenolako bilakara duen, eta eskerrik asko Mikel Alvarez eta Jonan Zabeste behin gurean izateagatik, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Aiara de Urreta barkatu. Carolina Suarez lankidaren eskutik, orain arte.